Bueno, oraingoz titularrak bakarrik ezagutzen ditugu, beraz itxaron behar dugu jakin arte zertan datzan testu legal hori, berri hori. Ikusi dugunangatik, badirudi nahiko antzekoa dela, orain dela 2 urte, joan den legegintzaldian aurkeztu zena, eta bere garaian esan genuen ura, behintzat testu ura oso eskasa zela gure ustez, ze epeak eta horrela oso luzeak ziren, eta guzti horrek ematen zuna zen, ahalbidetzen zuen inpunitatea eta isilpean mantentzea hainbat eta hainbat gertaera Euskal Herrian ere gertatu direnak, bere horretan jarraitzea eta ez gainean ados. Orduan, ikusi beharra dago, zertan den benetan, hildo beretik balin badoa, gu ez gara ados egongo, baina egia da ere tramitazio luze bat egongo dela eta ikusiko dugula, baina printzipioz zuhurtzia guztiarekin ze tekstua oraindik ez dugu ezagutzen, baina esaten dudana, lehengoa balin bada, lehengoan aurkeztu zenaren antzekoa balin bada, bere funtsa garrantzitsuenean ez gara ados egongo.